Nafarroako Unibertsitate Publikoa Iruñean kokatutako goi mailako irakaskuntzarako erakundea da. Iruñea Nafarroako hiriburua da, eta kontrasteak berezko edertasun eta askotariko pasaiak direla eta aipagarria den lurraldearen gune geografikoa da. Nafarroa Espainiako iparraldean dago, Ebro ibaiaren, Bailararen eta Pirinioen artean, Frantziako mugaren ondoan eta Done Jakue bidearen igarobidea da. Mehendetan zehar, Nafarroa erreinu izan zen, eta baita kultura eta artea edatzeko gune ere. Egun, Nafarroako autonomia erkidegoa, ikerketa eta garapenari dagokionez, aurrendaria da, eta nazioartean aitortutako industria eta teknologia ekoizpenaren gune ere bada. Nafarroa, Europa mailan errenta mailarik altuenetarikoa duelarik, energia berriztagarrien garapen teknologikoaren buruan dago izan ere, nazio mailan bigarren haize energia ekoizlea da. Iruñea, Nafarroako hiriburu eta Nafarroako Unibertsitate Publikoaren egoitza izateaz gainera, hiri dinamikoa da, tarteko tamainakoa eta Nafarroako gobernuko administrazioaren egoitza ez ezik industriako eta merkataritzako baliabide nagusien egoitza ere bada. Hiriaren bokazio kosmopolitaren adierazgarri ditugu, urtez urte, mundu osoko pertsonak biltzen dituzten San Fermin festa ospetsuak. Aipatzekoa da Iruñea, estatuko unibertsitate hiri nagusien artean dagoela izan ere, 3 ikastegi eta 20.000 ikasletik gora ditu. Gertuko hiriburuekiko lotura irisgarritasun handiko errepide, autopista eta autobideen bitartez egin daiteke. Urruneko hiriburuentzako berriz aireportua eta tren eta autobus geltokiak daude Iruñean. Hiria begikor horretan sortu zen 1987an Nafarroako Unibertsitate Publikoa, nazioarteko unibertsitate komunitatean duen gaztetasun eta modernotasunagatik, dituen instalazio bikainengatik eta irakaskuntza eta ikerkuntzak duten kalitateagatik nabarmentzen den goi mailako ikastegia. Unibertsitate berri hau, 30 hektareatik gora dituen kampusean zehar edatzen da. Kampusa hiriko hegoaldean dago kokatuta eta Iruñako erdialdearekin lotura bikaina du. Unibertsitateak ikaslei eskaintzen dizkien zerbitzuen artean aipatzekoak dira ikasgelategia, 128 ikasgela dituen eraikina, liburutegia bere zaugarri den kristalezko ganga argitsuarekin eta kirol instalazio modernoak. Bertan golfean, estalitako igerilekuan, igerian, eskalada muruan eta beste hainbat kiroletan aritzeko aukera dago. Horretaz gainera, kampusean jangelak, ikasleen argibidetarako bulegoa, egoitza zerbitzua eta hizkuntzen goi mailako gela daude. Unibertsitateko administrazio, kudeaketa eta zuzendaritza organoekin batera. Zentralizatutako kampusa da erosoa eta irisgarria. Ikasleentzako dugun proposamen nagusia instalazio tekniko modernoak erabiltzea da, aurrerapen teknologikorik berrienak dituzten laborategiak eta multimedia ikasgela, bereziki azken horretan bideokonferentziaren bitartez, posiblea da munduko edozein unibertsitate ikastegirekin ezagutzak partekatzea. Unibertsitateak abantailak eta prestigioa ditu nazio mailan zein nazioartean. Ekipamendu teknikoan duela gutxi sortu zen puntako ikastegia delako, gaitutako irakasleak dituelako eta garrantzi handiko ikerketa esparrua duelako ditu abantaila horiek. Ikerketaren esparruan lantzen diren proiektuek Unibertsitatea Nafarroako industria eta teknologia gune nagusiekin lotzeaz gainera, Espainiako zein Europakoekin ere lotzen dute, esate baterako Europako Espazio Agentziarekin, Airbusekin eta abarrekin. Eta prestigioa hainbat nazioarteko sari jaso dituelako eta arlo akademikoak zein lanekoak aitortutako ingeniaritza aplikatuko hainbat proiektu dituelako lortu du unibertsitateak. Egun, ikerkuntza material berriak aztertzean, ibilgailuen teknologian, energia berriztagarrien garapenean
potentziazko elektronika sistemetan, fotoi eta microwin teknologiatan biltzen da besteren artean. Nafarroako Unibertsitate Publikoaren heziketa proiektuak ezagutza eta kultura sortzea eta helaraztea, garapenaren testu inguru den gizartearen garapen eta eraldatzea, eta ikaslei gaitasun teknikoa eta izaera kritiko eraikitzailea biltzen dituen prestakuntza integrala eskaintzea ditu oinarri. Ikuspegi pedagogiko hori izan da soilik da posible kalitatera eta erantzunkizunera jotzea. Heziketa eskaintza askotarikoa, plurala eta lan merkaturako eta ikerketaren esparrurako egokia da. Ikuspegi hori nabarmenagoa da ingenieritzak ikasketen edukietan, ikasketa tekniko zein goi mailakoetan. Teknikaren erronke ikuspegi orokorretik hasi eta berariazko ikuspegiarekin amaitu zeltzeko gai den prestakuntza bultzatzen dutelako. Eta hori da, hain zuzen ere, Nafarroako Unibertsitate Publikoaren heziketa eskaintzaren abia puntua. Jarraian, ikasleek ikastegi nagusietako batean aukera ditzakeen tituluak ikusiko ditugu. Telekomunikazio eta industria ingeniarien goi mailako eskola teknikoa. Tituluak 3 adarretan banatzen dira. Industria, telekomunikazioa eta informatika. Industria ingeniaritza. Industria ingeniaritza 5 ikasturteko titulazioa da. Gizarte eta enpresa alorretan gaitasun handia eta aitortutako prestigioa dituena. Funtsean industriaren alorrean ikerketaz gainera, diseinu kudeaketa eta zuzendaritzako jarduera teknikoak aurrera eramaten dituen profesional balianiztunak prestatzen dira ikasketa horiekin. Titulazioak 150 urtetik gorako esperientzia akademikoa du Espainian. Milaka titulatu ari dira lanean profesio horretan eta egun enplegu osoa dute. Industria ingeniaritza teknikoa, mekanika berezitasuna. 3 ikasturteko titulazio honekin profesional balianiztunak prestatzen dira. Taldeko lanak koordinatzeko ezagutza dutenak eta industriaren testu inguruan arazo teknikoak eta antolamendu arazoak argitzeko gaitasuna dutenak. Hona hemen ikasten diren zenbait funtsezko alderdi. Energia, egiturak, materialak, makinariaren diseinua eta fabrikatzeko teknikak. Gure herrialdean tradizio handia duen titulua da, eta milaka dire lanbide horretan ari diren titulatuak. Industria ingeniaritza teknikoa, elektrizitate berezitasuna. 3 ikasturteko ingeniaritza tekniko honen bitartez, industrian ikuskapen, kudeaketa eta produkzio prozesuen mantentzen lanak egiteko gaituak diren profesionalak prestatzen dira. Elektrizitate ingeniaritzari lotuta batez ere. Titulazio hori ikasten dutenek, elektrizitate energia sortzearekin, garraiatzearekin eta banatzearekin, eta energia hori potentziazko elektroniko sistemekin sortzearekin zerikusia duten alderdi guztien gainean ahalmen handiko prestakuntza jasotzen dute. Ezagutza horiek ikasleak energia berriztagarriekin lanean ari diren enpresetan sartzeko oinarri sendoa dira, eta esan bezala nazioartean Nafarroako puntako lurraldea da arlo horretan. Horretaz gainera, geroago egin ditzaketen masterren bidez, energia berriztagarriek erabiliz elektrizitate energia sortzean berezitzeko oinarri zein hobea dira ezagutza horiek. Titulazioak enplegu osoa du. Energia berriztagarriekin, potentziazko elektronikarekin, elektrizitatea sortzearekin eta abarrekin lan egiten duten enpresek titulatu kopuru handia eskatzen dutelako nagusiki. Telekomunikazio ingeniaritza. Telekomunikazio ingeniariak 5 ikasturtetan prestatzen dira. Informazioaren gizarteak dituen eskariei heltzeko gaitasuna duten profesionalak dira eta lurraldeko barne produktu gordinean gero eta garrantzi handiagoa duen sektorean. Espezializate horretako ingeniarien eskari handia dago. Hardware eta softwareari dagokionez duten ezagutza dela eta sare zein telekomunikazio ekipamenduen proiektuei ekiteko orduan
ezinbesteko profesionalak dira. Horretaz gainera, dituzten gaitasunen artean aipatzekoa da elektronika eta programazioan duten ezagutza. Beren eskumenak egunetik egunera hazten dira, eta 21. mendeari begira, etorkizun ikuspegirik onenak ditu titulazioak. Ingeniari oso egokikorrak dira eta lana erraza aurkitzen dute edozein enpresatan egun dauden komunikazio beharrengatik eta behar horiek gero eta handiagoak direlako. Telekomunikazio ingeniaritza teknikoa, soinu eta irudi berezitasuna. Titulazio horren bitartez, 3 urtetan, ikus-entzunezko sistematan eta multimedia sistematan espezializazio maila handia, eta informazioaren teknologiatan eta telekomunikazioetan oinarrizko ezagutza orokorrak dituzten ingeniariak prestatzen dira. Ezagutza horiek eskaria handia dute era guztietako enpresatan. Egun lurreko telebista digitala, 3. belaunaldiko sakelako telefonoak edo internet bitartez multimedia edukiak edatzea bezalako teknologietan egun gertatzen ari den garapen indartsua dela eta. Kudeaketako informatikako ingeniaritza teknikoa. Ingeniari tekniko horiek 3 ikasturtetan prestatzen dira, eta enpresetako informatikaren esparruan lan egiten duten profesionalak dira. Inolako zalantzarik gabe, informatika merkatuak profesional kopuru handia eskatzen du. Izan ere, egun, informatika edozein ekoizpen sektoretan goraka ari den sektorea da, eta enpresako prozesu guztiak kudeatzeko ezinbesteko tresna da. Gizartean, zein ekonomiaren arloan gaitasun handia eta aitortutako prestigioa duen lanbidea da. Eta enplegu ikuspegi zabalak ditu. Hala nahi badute, ikasleek beste 2 urtez ikasten jarrai dezakete informatika ingeniaritzan goi mailako titulua lortu ahal izateko. Informatika ingeniaritza. Kudeaketako informatikako ingeniaritza teknikoa amaitu duten ikasleak, goi mailako titulua sar daitezke. Unibertsitateak titulo hori 2 ikasturte dituen 2. ziklo gisa eskaintzen du. Informatika ingeniariak informatikaren arloan proiektuei ekiteko prestakuntza du. Informatika sistemen zein enpresen kudeaketaren esparruan informatika aplikazio eta instalazioak sortzeko, garatzeko eta mantentzeko prestakuntza alegia. Egun, informatika edozein enpresa jardueraren funtsezko alderdia da. Azkenik, lan merkatua da titulatuek enplegura duten helmena arautzen duena. Alderdi horri dagokionez, Nafarroako Unibertsitate Publikoak erakunde gisa erantzunkizun, kalitate eta eraginkortasun helburuak betetzen ditu. Eskola teknikoko ingeniaritzen lan irterak bikainak baitira. Diplomadun edo lizentziadun gehienak azken ikasturtea amaitu eta 3 hilabete igaro aurretik heltzen dira haien lehen lanpostura. Eta azaldutako titulurik gehienetan enplegu osora heltzen dira. Eta are garrantzitsuago kasu gehienetan ikasleek dituzten lanpostuak duten titulazioaren arabera egokiak dira. Aukera ezazu kalitatezko heziketa teknikoa, telekomunikazio eta industria ingeniarien goi mailako eskola teknikoa, Nafarroako Unibertsitate Publikoa.